Kaixo denoi, hemen gaude beste behin be, asteko albisten errepaso egiteko eta datozenen aurrerapena emoteko, beraz, hasingo gara. Kirola herrira zabalduz, herri lasterketak egin zituzten asteburuan Gautegi Sarteagan eta Bermeon. 60 lagun inguruk egin zuten korrika Gautegi Sarteagan eta 600 lagunek Bermeon. Batutako 700 euroak herri babesari emon diote Bermeoko herrikrosaren antolatzaileek. Beste behin, pozik agertu da Bermeoko Taraska atletismo taldea. Umeta nagusi, 605 parte hartzaile izan ziren 9. herri lasterketan. Eta bertan, 753 euro batu zituzten. Diru hori, Bermeoko herri babesa laguntzeko dela azaldu dute antolatzaileek. Gautegi Sarteagan be, 3. herri lasterketa egin zuten Domekan, Montorre Guraso elkarteak antolatuta. Eta 3 urtetik gorako 60 lagunek parte hartu zuten. Santa Ana aparkalekua Urbietarekin batuko duen pasabidea egingura du Gernika-Lumoko udalak. Horretarako, bi aukera aztertzen ari da. Bata lurrazpiko pasabidea egitea eta bestea zubia egitea. Gainera, 40 aparkaleku gehiago egingo dituela adierazi du udalak. Santa Ana aparkalekua Urbietarekin lotzeko pasabidea egiteko asmoa agertu du Gernika-Lumoko udalak. Hori zelan gauzatu ari dira aztertzen ingeniariak. Lurrazpiko pasabidea egitea litzateke aukeretako bat eta zubia eraikitzea bestea. Obra hori eginda, Urbietan futbol edo errugbi partidak daudenetan sortzen diren trafiko arazoei irtenbide emon gura die udalak. Gainera, Santa Ana 40 aparkaleku gehiago egingo dituztela aurreratu dute. Inauterien atarian, aurten be, tabernan eta denden mozorro lehiaketa egingo dute Bermeon otsailaren 12an. Gernika-Lumon hilaren 8an egingo dute jaia, eta tabernak 80ko hamarkadan oinarrituta jazteko deia egin du jai batzordeak. Beste behin be, denden eta tabernen mozorro txapelketa antolatu du Bermeoko jai batzordeak. Hoi legez, aratuzte egunean, otsailaren 12an izango da sariketa, eta herriko edozein tabernak eta dendak parte har dezake. Gernika-Lumon, barriz, otsailaren 8an mozorrotzeko deia egin die jai batzordeak taberna eta herritarrei. Gaia be zehaztu dute, 80ko hamarkada. Proiektu barri bezain berritzaileri ekin dio Audience musika taldeak. Euskarri ezberdinen arteko gatazka oinarri hartuta joku antzeko bat egin gura du taldeak. Grabaketa Euskal Herrian eta Amerikako Estatu Batuetan egingo dute. Euskarri guztiak landuz, proiektu berritzaile bat du eskuartean Audience musika taldeak. Joko antzeko bat egin gura dutela azaldu dute biniloaren, CD-aren eta interneten arteko gatazka oinarri hartuta. Single bat grabatu dute dagoeneko eta aste santuen hasiko dira gainontzeko abestiak grabatzen Euskal Herrian. Abuztuan, barriz, New Yorkera joango dira eta Jon Agnelo produktore ospetsuarekin grabatuko dute. Leizaola elkarteak antolatu duen ipuin lehiaketan saria hartu dute Gernika-Lumoko eta Bermeoko ikasleek. 3000 lan aurkeztu dituzte lehiaketa horretara eta sari nagusiak Gernika-Lumoko Zebera Altubeko 2 ikaslek hartu dituzte. 6 sari banatu dituzte aurten Leizaola elkarteak antolatu duen ipuin lehiaketan eta horietako 4 Busturialdeko ikasleek hartu dituzte. Euskarazko ipuinen artean lehen saria hartu du Gernika-Lumoko Zebera Altube ikastolako Maili Petralandak eta gaztelerazkoen artean ikastola bereko Xabier Oiangurenena saritu dute. Euskarazko 2. eta 3. sariak Gernika-Lumora eta Bermeora joan dira. Mertzede ikastetzeko Aitor Jauregik eta Sagrado Corazon ikastetzeko Ane Lesgaraik aurkeztutako lanei esker. Asteburuari begira, Aitiren aldeko elkartasun jaialdian parte hartzeko eskatu du Gernikatik mundurak. Astran egingo dute jaia zapatu arratsaldean eta hainbat jarduera prestatu dituzte. Kiroletan, Getxo Artea talde hartuko du Bizkaia Gernikak zapatuan Urbietan. Bi talden arteko derbia, 4:00 hasiko da. Eta eskualdeko bi talde be derbian neurtuko dira bihar. Futbolean, elkarren aurka jokatuko dute Bermeok eta Gernikak itsasgabe. Batak zein besteak playoff postua du jokoan. Jaiak izango dira protagonista datozen egunetan. Kandeleriok, San Blasak, Txitxipurduntziak eta Agatedeunak hainbat herritar aterako ditu kalera. Guk aurreko urteetako irudien aukeraketa egin dugu eta horiekin datorren astera arte agurtuko gara.